Egunon deizuela guztioi, Araba hirian gaude, Madrilen erdian, eta zergatik gauden hemen, ba gaur Alabesentzat eta Araba osoarentzat, egun haundia delako. Araba hiriko ateak oraintxe zabaldu dituzte, Josean Kerejetara buru izan dela, eta Saski Baskoniako zuzendariak esan duenez, egun haundia, egun zoragarria da gaurkoa, izan ere Alabesek historiako lehen titulua irabazteko aukera izango du. Partida hori gaueko 9:30 hasiko da Vicente Calderon estadioan, baina hori baino lehen Araba hirian Gasteiztik eta Araba osotik etorriko diren 25.000 zalek gozatzeko, ondo pasatzeko eta musika entzuteko aukera izango dute. Eguarditik aurrera kontzertu ezberdinak izango ditugu, Potato, El Tor Sarmiento eta Oian Bega DJ-a ere hemen izango dira. Momentu honetan goizeko 11 dira, oraindik ere jende gutxi antzematen da, baina pixkana Gasteiztarrak eta Elastiko Zuri eta Urdinak nagusitzen ari dira. Beraz, gozatzeko eguna, egun handia eta historiara pasa daiteken eguna. Vital Fundazioaren estanean estamos en la